Ondoren ematen diren disolbagarritasun biderkadurak kontuan hartuta, azaldu gatz hauetatik zein daukon disolbagarritasun handiena. Eta ordena behar ditugu gatz horiek, euren disolbagarritasunaren arabera ordena azkorrean. Gatzak dira zidar bromuroa, zidar joduroa eta zidar kloruroa. Ikus dezakezu danetan egitura bardina agertzen dela. Hau da, katioia eta anioien azpiindizeak bat eta bat direla. Beraz, danetan gertatuko da, katioi bat eta anioi bat sortuko dela disoziazioan. Beraz, oso itxura antzekoa izango dute disolbagarritasun biderkadurak. Danetan izango da katioia berbat, katioiaren kontzentrazioa berbat, eta anioiaren kontzentrazioa berbat. Egin dezakegu hori gatz bakoitzarentzat, eta ikusten dugu zilar bromuroa disoziatzen dela era disolbatuan, eta era disolbatuan ematen ditu zilar katioia eta bromuro anioia, hori izango da disolbatutako gatzak hartuko duen disoziazioa, eta oreka bat ematen dela solidoa, hau da uspeakina, eta disolbatu barik dagoenaren gatzaren artean. Horrela, KS geratzen da zilarraren kontzentrazioa bider bromuroaren kontzentrazioa. Eta disolbagarritasunan definitzen badugu zilarraren kontzentrazio disolbatu maksimoa, beti bezala, esaten dugu kontzentrazio maksimoa dela hori, uretan disolbatuta dagoenaren kontzentrazio maksimoa, orduan zer esango dugu zilarraren kontzentrazioaren kontura, bebai hori izango dela S maksimo hori, eta bebai izango da bromuroarena. Zergaitik, formulak esaten duenaren arabera, azpindizeak bat izan da, zilar bromuro molekula bakoitzatik zilar bat eta bromuro bat askatzen direlako. Beraz, hemen berretzaileak bat eta bat dira, eta S bider S modukoa geratzen da KS-ren adierazpena. Beraz, KS izango litzateke S karratu. Ikus dezakezu zilar joduroaren kasuan ere antzeko egitura lortuko dugula. Hau da, zilarra eta joduroa askatzen dira era disolbatuan, eta ez dugu errepikatuko, baina KS bebai izango da S bider S, hau da S karratu. Eta zilar kloruroaren kasuan ikusten dugu zilarra eta kloruroa askatzen direnez, era disolbatuan, KS-ek bebai hartzen du S karratu adierazpena. Orduan, kasu bakoitzean egin beharko gendukena disolbagarritasuna kalkulatzeko erro KS egin. Eta konparatu nahi baditugu zein dan disolbagarritasun handiena daukona, hori danetan egingo genduke eragiketa bera, erroketa kalkulatu disolbagarritasun biderkadurarena, eta esan dezakegu zeinek ekiko duen disolbagarritasun handiena, KS handiena daukona. Beraz, aztertzen baditugu goian emandako datuak, hemen daukagu 5,6 bideramar ber minus 13, 1,6 bideramar ber minus 16 eta 1,1 bideramar ber minus 10, ikusten dugu zilar kloruroa dugula KPS-ren balio handiena daukona. Zeperak dauko 1,1 bideramar ber minus 10. Beraz, disolbagarritasun handiena, disolbagarritasuna ordenatzerakoan esango dugu bere izango dela disolbagarritasuna handien aukiko duena. Beraz, horregaitik, ipintzen dugu lelen
zilar kloruroa. Eta zein izango da urrengoa? KPS urrengo balioa izango da 5,6 bideramar -13koa, hau da, zilar bromuroari dagokio bigarren tokia. Orduan, zilar bromuroa izango da azken aurrekoa. Eta disolbagarritasun txikien edukiko duena, ikusten dugu izango dela 10-6ko oso zenbaki txikia daukon zilar joduroa. Beraz, zilar joduroa ipiniko dugu disolbagarritasunaren orden askorren horretan txikiena. Orduan, hemen disolbagarritasuna ordenatzen dugu, eta esaten dugu, orden honetan geratzen direla ordenatuta.